Eskaileretan gora igotzeko jarraibideak. Julio Cortazarrena. Ibon Sarasolak euskaratua. Ez dago inor nabaritu ez duenik, lurzorua askotan halako eran tolesten dela, non zati bat angelu zuzenean igotzen baita lurreko planoarekiko, eta ondoren hurrengo zatia plano horrekiko paralelo kokatzen baita, beste perpendikular bat gertarazteko. Jokaera hori errepikatzen delarik, kiribilean edo lerro hautsian altuera guztiz aldakorretaraino. Akurtuz eta eskerreskua jarriz zati zutetako batean eta dagokion horizontalean eskuina, maila edo zapalda baten momentuko jabe bihurtzen da bat. Maila horietako bakoitza, ikusten denez bi elementuko osatua dena, atzekoa baino apur bat gorago eta aurrerago kokatzen da, hastapen horrek eskailerari zeintzua ematen diolarik. Zeren beste zer nahi kombinaziok forma agian ederrago edo bitxiagoak sortuko baititu, baina ez beko solairutik lehenengo solairura eramateko gai direnak. Eskailerak aurrez aurre igotzen dira. Nabarmen deserosoak gertatzen bai dira atzeraka edo alboka. Jarrera naturala nork bere burua zutik atxikitzean datza, besoak enekerik gabe dilindan, burua goititurik, baina ez hainbeste non begiek ezin bai dituzte ikusi zapaldu den mailaren gainekoak, eta arnasa geldi eta beti bat hartuz. Eskailera batean gora egiteko, hasi behar da altzatzen eskuinean behean dagoen gorputz zati hori, ia beti larruak edo gamutzak biltzen duena, eta salbuespen mailan doi sartzen dena. Lehen mailan jarririk delako zatia, oin deituko duguna, labur biltzeko. Horren ezkerreko kidea, oro bat oin deitua, baina lehen aipaturiko oinarekin hasi behar ez dena, jasotzen da. Eta oinaren parera eramanik jarraiarazten zaio bigarren mailan kokatu arte. Eta horrela maila horretan pausatuko da oina. Lehenengoan oina pausatuta dagoen bitartean. Lehen mailak beti dira zailenak, beharrezko koordinazioa lortu arte. Oinaren eta oinaren izenak berdinak izateak azalpena zailtzen du. Arreta berezia jarri behar da, oina eta oina aldi berean ez altzatzen. Era honetan, bigarren mailara heldurik, aski da mugimendua aldizka errepikatzea, eskail buruarekin topo egin arte. Erraz, ateratzen da bat bertatik, eskailera bere tokian finkatzen duen orpo kolpe arin batekin, eta ez da hortik mugituko jaisteko unea arte.